lan hau hain aurkezten den hau ez dela egun batetik bestera itxitako akordio bat, baizik eta landutako hitzarmen badala, eta esan behar daukagu hitzarmen honetan, ferianteen elkartekin egiten dugun hitzarmen honetan, helburu bat bilatu izan dela, eta dela herritarrei, gure gaztei eta helduei eskaintza erakargarri bat eta ekonomikoago bat egitea, erabilitzen diren atrakzio horietan, erabilera indartzeko eta merkeago izateko. Hori egiteko zer bide dago, bide bakarra esan dezagun dela ferianteen elkargoari kargak kentzea. Esan beharra dago, feriantei uzten zaienean leku publiko bat, leku publikoi uztegatik udalak kobratu egiten du. Helburu izan da, tasa horiek udalak ez zituela kobratuko, baina hori izan nolabait esateko udalak egiten duen alegina, eta bestetik baita ere feriantei eskatzen zaiena da beste alegin bada, eta da jartzen dituzten prezioiek ekonomikoagoak, merkeagoak izatea. Bizigaren egoeran, krisialdi honetan, aurtengoz, behintzat, froga moduan, egiten duguna da, nolabait esateko, eskaintza hori merketu. Baina esan behar nagusiki, 140ko deskontu bat dagola. Prezioetan beti bere izten dira, bi motatako atrakzioak, alde batetik helduentzako direnak, eta beste alde batetik aurrentzako edo adin gutxiena dutenentzako. Helduen aparatoak lehen gurtian bideakoitzeko 2 euro terdi ordaintzen ziren neurrian, aurten euro bat eta 60 zentimo viajeko ordainduko da. Baina, nik uste talde nagusia dagoela, lehen gurtian etzeon aukerarik bono ateratzeko duen aparatotan, eta aurten egongo da aukera bat 6 eurokin 5 bidai egin alizateko. Beraz, bidaiko bat 20, espaldimano ateratzen da. Aurren aparatutan berriz, lehen gurtian bat 80 ordaintzezan viaje bakoitzeko, zeon aukera bonoak ateratzeko 5 eurokin 3 bidai, eta aurten berriz, bidei bakarka erostekotan bat 40 ordainduko da, baina 5 eurokin 5 bidei egingo dira. Beraz, aukera da euro bakar batekin umian bidai egin alizateko. Eta beste gauz bat aipatzeko dana baita ere da, lehen gurtian autotxokeak edo galga autoak sartze ziren helduen preziotan. Eta aurten berriz, sartu deu umeen preziotan, prezioan barrun. Beraz, bakarka erosteko bat 40 eta 5 eurokin 5 bidei. Diferentzia nabarmena da. Badira ordu punta batzuk mundu guztia egoki jotzen duna atrakzioan ibiltzea juteko, eta prezioak hola dira nik uste asko lasaio jonditekela, agian buelta gehiago, eta partituagoa batez ere, ez? Piskate denak eroso biltzeko ez dala biltu behar, sesenetako irtera eta ilutartean, baizik eta, egunean zehar, egunak ordu asko ditu, eta inotek egun desente ere, orduan aldala partitu eta denak eroso biliko geha.